Hartu zinaten, zenba juntzinaten antzerki hortaia? Jo, pues, 10 aktore jun ginen. 10 aktore eta teknikari bat eraman genuen. Bai. Argikentaritzeko, baina 10 ginen. 10 zinaten, vale. Taldea handia. Bai. Talde handila. Koordinatzeko zaila. Vale. Eta gainea, zuzendari gabe, orduan danak naztu. Hori da, bueno, sartutako bi Mikel eta Maialen ziren zuzendariak, baina ere momentuan, Bai, baina zuzendari hori, amateur. Nos toka eta ale, hortxe. Eta lehendabiziko antzerki hori, zertan oinarritzezan, zer topatuko gendun antzerki hortan? Beira, gonbidatu genuen antzerki hortan, Xaber Madariaga. Vale, ura hunditan genen hemen ontzan behar, bai. Eta, bueno, jungin txinotara eta ikusen honen dela flamenko mozorro... Dana kontzak kontau, flamenko mozorro batzuk, flamenko egaztianak. Vale. Eta esan genuen, bueno, bagoazen talde guztia, flamenkoz mozorratzea, eta Xabier jartzen dugu Sevillanaz jantzita. Eta hola, entzezten dugu gaizki ulertu bat egon dela, eta... Hori zen gure lehenengo emanaldiko punto fuertea. Bueno, eta hau, gertatu zen, eta berez, esan dezute, sortu zenutela emanaldi hau emateko, baina oso honak gertatuko zen, zeratikan jarraipena egon da, ez da? Bai, bueno, gure familiak eta lagunek asko maite gaituzte ere, eta feedback hona eman ziguten lehenengo hortan. Vale. Bai, eta esketxeak bai funtzionatu. Bai, esketxeak antzerkia baina gehiago funtzionatu zuten lehenengo hortan. Eta lehenengo hortan orduan antzerkia eta esketxak egon zian egon. Hori da. Esketxetan zetopatu gendun bertan. Xabier Madariagak ura hunditan egin zion teori, adibidez. Teo ondartzan, betiko teo nizautetena. Betiko teori, bai. Baina betiko teo pixkan nerabe hau. Hori da. Vale. Eta hortikan ja sortu zen barrexerka, edo ja barrexerka sortu zen ekitaldi hori emateko? Ez, ja barrexerka ginen. Ja sinaten barrexerka, vale. Izena ja bageneukan. Vale. Eta bueno, lehenengo hori eta gero, noiz etorri zen bigarrengo, ze izan zen urrengo. Ja, esketxak gehiago funtzionatu zunez, gehiago bideratu sinaten alde hortatikan, edo... Ez, formatua mantendu genuen. Osa, erabaki genuen, kapaza ginela, egin genuena egiten jarraitzeko hobetuz. Bai, esperientzia gehiagorekin eta gehiago prestatzen. Eta mantendu genuen, orain arte mantendu dugu formatu berdina, eta orain ez... Nahiko ondo dijoa, Bai. Eta hor dutik honea, zenbat ekitaldi eman dituzu, zenbat lekutan ibilizate, hori egokia komentatzen leheno, ez dakit, 15, 20, ez dakigu. Ja kontua galduta, ja. Bai, ze egiten dugu, estrenoa egiten dugu Donostian normalean, baina gero egin dugun estreno horrekin turra egiten dugu Gipuzkoan batez ere, gure asmoa... Eskatzen duen leku duzetan. Hori da, alde egunetan. Eta orduan egin ditugu, herri desentetara jungea, bai. Bai. Eta adibidez, herri hori guztitatik zein da ikusle gehien aukie zuena, edo pixkat egun potente bat aukie zuena, adibidez. Badiez, Bergara, bai. Jende etorri izan, eta izan zen, egia da lehenengoa izan zela, Donostitik atatzen ginena, Bergaran asko, gaina, hola, jende ez ezaguna. Bai, eta gaina gun normalean, guk esategu gazteentzako egiten degula, gero adin askotako jendea dator, eta Bergaran bereziki jende nahiko heldua etorri zen, eta asko disfrutatu zuten, eta oso polita izan zen hori, bai. Eta lehen, aipatu dugu Xabier Madariaga, baina jende potentiare bai egon da gehiago ere, bai, ez da, ezagunak. Bai. A ber, Xabier Madariaga izan zen lehenengoa, gero... Kike Amunarrizekin egon ginen... Epa, Kike jauna, hemen ontzan gurekin bai. Miren Amuriza etorri izan ere... Eta horiek zein zuen, adidez, esketx moten izkioten itia, hori zen. Behek etortile ideiakin edo zuek planteatzen dira zuen? Guk. Zuek, bale. Ez zerra bixatu gabe azken momentua... Bai, ez ez esateko aukerarik eman gabe. Kike adibidez, gure zirkua... Saguesen zegonean Donostian, utzi ziguten beraien karpan emanaldia egiten, takik etorri zen hartara. Eta azken momentuan Edurne Zuriz mozorratu genuen. Eta baiet esan zuen, ez ezkorik esateko aukerarik eman genion, baina baiet esan zuen. Egia esan karpan bertan esan genion. Eta azken momentuan. Ire jantzia, hau. Bale. Bai, Artola ere eukidegu. Bai, miren Amurizarekin egin genuen oso sketch polita zela goazen eta... Goinkaleren arteko mix bat, zen goinkale, baina tartean abestu iten zuten. Bale. Hori planteatzeko moguan dego hori, ez da? Bai. Bizaio oso agarrakastatxuak, bila elkartuta, igual gorena harrapatzen dugu.